Gure ideuna da, jendeek aldan onora pasatzea, errespetuz, ez dela istilurik izan, eta hori, alden horretona pasatzea jendea. Gonbidapena ez, bai herritarrei eta eskualdeko jendeari anoetara etorra dela festa egitera eta ondo pasatzera. Bai, gogortako jartzen ditugu. Herrikontzat, hasiera baten horiek ikutzen dutelako gogoa, baina inguruko guztintzat. Saiatzegea gaina festa denantzat goiko guztu gaitea. Gitarra zabala antolatu da, ze azpimarratuko genuke? Biharra ja goizetik umentzak jokuk eta jartzen ditugu. Izaten da disfraz eguna, arratsaldean jendea disfraza dut ateratzen da. Gero dago eragileko antolatuta Gostila Janafaria eta gero gauen berriz dago erromeria. Orduan larunbat arratsaldean izango da sarri lasterketa, gazten kalejira, gaztek hartzen dute protagonismoa arratsaldez, gero herria dago sagardo daztaketara baita ere 7 eta ondorenen herria faria. Gero gauen gaztek egiten dute plazan dantza eta gero daukagu kontzertu potentea Anita Parker. Hola, bukatzeko Dioteronen emanaldi bat, eta gero berriz erromeria. Gaur festa hasteko Odole Maila elkartea izango da protagonista, nolatan aukeratu da elkartea? Bueno, urtero esaten dugu zen izan liteken, da batek komentatu ziten, uste hoiei inoiz itzaielain, horre goten die urten 3 aldiz odola mateko garaien, den antolatzen, eta bueno, nire komentatu nun, eta denak gau batez, bale, hoiei emango ju, eta hola ez da, diskutitu gabeko erabaki izan da. Ondo, pozgarri, ikuste dela, ez dakit, ez, eskertza bat bezala, ez? Gu Odole Mailen ordezkari bezala gea, ordu nahi genduke, denak egotea hemen ordezkatuta, ez? Herrin dauden 200 piko Odole Maile. 25 urte dia gainaz, ekintza honekin hasi ginela, orduan batetikan eskertu nahi nuke hainbat jendei, haseratikan lagundu diguten nahi, hainbat talderi, eta batez ere odoltanta horiek ematen dituzten herritarrei. Nola dago Odole Maila elkartea noetan, nolako osasuna dauka elkartean? Nik uste nahiko ona daukala. Gainaz, jende gazte desente hurbiltzen da. Eta bukaeran hori eskatuko dut, gazte gehiago hurbiltzea. Eta halako ekintza bat, denbora pixkat bakarra eskatzen dula, doakoa da, eskuzabaltasun bat eskatzen du, baina ez da besteikan behar. Festetarako ze asmo, nola ikusten dituzu hurrengo egunak, ze ingo ez duzu festatan? Festetan, ez dakit, normal, hemetxe biniko geha, bueltaka. Gutzako festa giro nian, oixen, bai.